Itxaso Olaizolaren eskutik, Itxaso zuzenbidean lizentziatua da, ingurumen zuzenbidean espezializatua, eta egun kutxa ekoguneko teknikaria da, kultura aniztasuna eta euskararen ardura edo hizkuntzaren ardura duelarik, eta bere ekarpena egongo digu hizkuntza ekologiaren ikuspuntutik. Bueno, egun oso intentsoa dihua, poza handia dut hemen izateagatik, izugarri gustatu zait euskararekiko adikzioa transmititu behar dugula turistei, eta hemen adikzio hori dagoen seinale da, saiatuko naiz garaian denboran bukatzen eta ibilbide bat proposatuko dizuet. Lehenik eta behin eskerrak eman nola ez ueuri, aintzindari gai hauetan, uemari antolatzaile direnean, eta onera iritsi gera ere, aipatu nahiko nuke prozesu bat izan dela, eta azkenian 2011-tik hainbat euskararekiko kezka duten hainbat elkarte eragile ari direla ikusten lurraldearen garapenak, lurraldearen kudeaketak, eta baita ere turismo ereduak eragina duela hizkuntzaren erabileran, hizkuntzarekiko pertzepzioetan eta ezagutzan. Beraz, iritsi gera honera eta gainera, aste honetako egunkariak ikusi badituzue, pozik egoteko albisteak ere baditugu, ezta? Legez, EAen onartu da, dekretu bat onartu da, eta bertan esaten da, biltzen da, Galesen jada badagoen bidetik, esaten da, garapen proiektu batek, hirigintza plan batek, edo turismo plan batek eragina eduki dezakela euskararen biziberritzean, euskararen garapenean, eta beraz, plan horrek euskararengan izan ditzaken eraginak neurtu egin behar direla, eta prebentzio neurriak hartu, neurri zuzentzaile, neurri orekatzaileak hartu. Beraz, alde batetik baditugu albiste on batzuk beste batzuetan, euskararen lurralde zabalean, hain onak ez direnak, kasuan Nafarroaren azken berriak ere bai, ezta? Baina, hau esan da, eskerrak eman berriro, prozesu baten emaitza da, eskerrak ere kutxako guneaz gogoratzeagatik, eta ekologiaren begiradatik egingo dut gaurko aurkezpena. Baita ere zuei hemen adi izateagatik, noski. Beno, abiatuko gera. Irudi hori nahiko provokatzailea da, ezta? Mina egiten du, ezta? Turismoaren sustatzaileak zeaten eragile eta teknikarik zaudete hemen, euskararekiko kezka badago, eta hau da Donostiako Aldezarrean, arnasgune bat izan den Aldezarrean dagoen pintada bat. Ez dut ekartzen onera mezu horren balorazioa egiteko hainbeste, baizik eta esateko turismo ereduaren gaia kalean dagoela, eztabaidagai dela, eta gainera oso jende desberdinak, anitzak, gaiarekiko iritziak eta kezkak azaltzen dituela. Orduan, errealitatea da, gai hau ez dela bakarrik hizkuntza gutxiagotuak dauden guneetan gertatzen, baina, baita ere gertatzen dira, Masaiak adibidez, desplazatuak izaten ari dira, beraien lurrak erretzen ari dira, turismo eredu bat egiteko, safari bidez, mundu mailako fenomenoak dira. Ez da esateko turismoa bai edo ez gaude hortarako, gehiago da esateko zein turismo, zein neurritan, nolakoak lagundu dezaken edo ez, hizkuntzaren garapenean. Beraz, bi galdera nagusi hausnartuko dira gaurkoan. Batetik, esango dugu, euskerak plus bat eskaintzen dio, turismo aktibo bat da euskera turismoarentzat interesgarria da, plus bat eskaintzen dio hizkuntzak gaurko jardunaldietan, gaurko hizlariek adierazi duten bezala, nire ustez argi eta garbi baina hori ikusiko dugu zergaitik, ez? Eta bigarren galdera da, agian konplexuagoa, bi norabidetan delako zer ekarpen egiten dio turismoak euskerari. Egin diezaioke
Eta hor, erantzun kontrajarriagoak daude, ez? Noraino bai, noraino ez. Astigarraga edo Hernaniko sagardotegiak turistaz betetzen direnean eredu jasangarri da, bertako kultura ezagutu nahi dute, hizkuntza ezagutu nahi dute, noraino Durangoko azokan turismoa egotea nahi dugu, zein turismo, norainokoa, ari gera hitz egiten ja, pentsatzen, euskaraz bizi diren gune horiek erakusten ditugunean, noraino zer egin dezakegun, bai? Konplexua da, ez da txuri beltzeko erantzuna, baina hausnarrean dagoen gai bat da. Asmatu behar dugu ondo egiten turismoak, gu ere, hemen dagoen norbait ez da turista? Munduko biztanle guztiak ez dira, baina gure herrian, hemen gauden guztiak gu ere turistak eralako, gu ere ongietorriak izan nahi degulako. Bale, lehenengo galderari erantzuteko, zein plus ematen dio euskerak turismoari. Horretarako lehenik, galdera pixka bat hausnartu nahiko nuke zer den hizkuntza eta zer den euskera. Bai, obiedadeak irutuko zaizkigu, baina nik uste dut merezi duela hortaz pixka bat hausnartzea. Hor ikusten dituzuen irudietan, ikusten da komunikazio bideak dira guztiak, baina ez dago hizkuntzarik erabiltzen. Bai? Bizidun guztiak komunikatzen dira, birusak komunikatzen dira, zuhaitza komunikatzen dira, espezie guztiak komunikatzen dira, eta gizakiak hitza erabili gabe ere, itsasoari begira, Morse sisteman, itsasfaroak, navigazio kartak, gorputz hizkuntza, bai? Komunikatzeko tresna bide desberdinak daude eta anitzak. Baina zer da hizkuntza? Hizkuntza da gizakion ezaugarri berezkoena. Gizakia berezten duena gainerako bizidun guztietatik. Hizkuntzak egiten gaitu gizaki, esan daiteke. Beraz, gure ezaugarri nagusia euskera hizkuntza bada, hizkuntza asko daude munduan, zer da euskera guretzat? Eta hemen oso interesgarria iruditu zait, gure lagunak azaldu dizkigun identitatearekin loturak, ezta? Herri lurralde bakoitzak, bere hizkuntzak, bere modua dauka, eta gutako bakoitzak euskera ere geran bezala, nia, zela talde bezala euskaldun bizitzea, euskaldun sentitzea, identitate bat ematen digu hizkuntzak, ezta? Eta beraz, hizkuntza bakoitzak mundua ulertu, interpretatu, sortu, eraikitzeko begirada propio bat ematen digu, bai? Guelean izak izan gaitezke, baina bakoitzaren hizkuntza hortatikan irudikatzen dugu, sortzen, saltzen dugu lurraldea eta aurkezten diogu turistei zein geran. Beraz, hizkuntza eta izanaren arteko lotura egiten bada, galdera da, turista batek, euskeraz ulertzen ez badu, badakigu ez duela ezagutzen, hor ere beti ez da gertatzen, ez du ezagutzen, egin behar diogu euskeraz? Lehen hitza euskeraz egin behar diogu? Hizkuntza komunikatzeko tresna baldin bada, ez dezu lortuko komunikatzea euskeraz, ez? Egiozu bere hizkuntzan, edo egiozu ingelesez, edo egiozu hizkuntza nagusienean, baina hizkuntza baldin bada, zu baldin bazera hizkuntza, zu munduan aurkezteko era, zu euskeratik unibertsalizateko, zu irikitzeko mundura, agurra euskeraz egingo diozu, naiz jakin edo ez jakin, ni noan tokietara gustatzen zait, egiten duen bezala, kaixo, mila esker, egun honez. Orduan, lehenengo galdera, turismo sektorean, lehen hitza zein hitzetan egin behar da. Naiz eta ez ulertu. Ulertzen badegu komunikazioko bide bat dela hizkuntza edo tokiko hizkuntza, berezko hizkuntza, hizkuntza endemikoa hemen hitz egiten dena edo hemen hitz egiteari utziko zaiona, hizkuntza endemikoa, termino ekologiko bat, bai, beraz, nik uste batzutan interesgarria dela ere hausnartzea hizkuntzaren balio sakona, zer dan hizkuntza, zer dan lurraldearekin, kulturarekin daukan harreman hori, ezta? Orion gaude, Orioko adibidea gehiago, ezta? Orekaren bilaketa konstantea da, ekologian proposatzen dena, eta orekaitza arrantza teknika bat da, eta gero erabilera orekan egotea, ez? Erabilera zabaldu da, balantza orekatze hortan, ez?
lurraldearekiko ezagutza hiztegia kultura oso istua da ere hurbilean, eta hemen hor daukazue adibide pila bat zenbat hitz esateko itsasontzi, ez? Bakoitzaren ezagutza horrek lurraldearekiko hiztegi horrek erakusten du natura horrekin, lurralde horrekin nola harrematzen dan. Eta hizkuntza bakoitzak harreman hori eraikitzen du, sortzen du hizkuntzaren bidez. Interesgarria aipatu du ere bai, ez da Euskalduna izena zuen tokia. Zer da Euskalduna? Interesgarria da pentsatzea, herri bakoitzak bere autoizendatzen da, ez da? Eta herri batzuk, adibidez, inuitak esan nahi du gizakia. Animalien beste espezien artean bizi zen gizakia beraiek ziren, eta inuitak esan nahi du gizakia. Zer esan nahi du Euskaldunak? Euskaldunak esan nahi du euskara duena. Euskara hizkuntzari egiten dio referentzia. Euskararen herriak euskarari hizkuntzari egin dio referentzia autoizendatzeko. Hori harrigarria da, ez? Ez dakit munduko beste tokietan gertatzen dan. Hizkuntzari egiten zaio referentzia euskalduna zer dan esateko. Gero badakigu euskaldun nola erabiltzen dan, eta nola ulertzen da turismora etorrita Basque Country marka edo San Sebastian Region markak. Hor barruan hizkuntza dago, baskori dago, eunetik label hori euskalduna, euskara duena barneratua dago, edo agian pixkat edo bai. Ni ez naiz hain optimista, zure esperientzia oso positiboa izan da, zarautzen eta poza ematen dit, eta zu erne zaude, eta sentsibilitatea daukazu, eta baina batzuetan, agian, turismo eskaintzan hizkuntzari ematen zaion balioa, ez da beharko lukena edo daukan potentziala behintzat, bai? Bale. Orduan, saiatu gera liluratzen pizkat hizkuntzarekin, zer dan eta nola aurkeztu dezakegun hizkuntza turistari ere. Eta hemen egingo dudana da pixka bat ikusi kezka hau, hizkuntzarekiko kezka ekologiatik nola ikusten dan modu orokorrean eta baita turismoari lotuta. Hizkuntza ekologia da begirada proposatzen den begirada. Gu gatoz ekologiaren parke batetik, ekologiaren kultura zabaltzeko, eta hizkuntza ekologia zertan kokatzen den. Ikusten dezu ekologia zientza disiplina artekoa dela, eta beste hainbat arloetatik ere ekologiari erreferentzia egiten zaiola, eta zergaitik ez ere hizkuntzari, ez? Hizkuntza ekologia, beraz da, ekologiaren begirada etika esaten dute batzuk, zientzia, ekologia babesteko zientzia, teknikak eta ekintzaletasuna, praktikak, ekologia oso zientzia interventzionista da, orekaren bilaketa, ez da, beraz, 3 arloietan begirada zientzian eta etikan hizkuntzaren trataera eta babesa egitea. Noski, gizarte zientziak eta natur zientziak desberdinak direla eta hortaz nahastu gabe, bai? Hizkuntza ekologiaren helburua, hizkuntza guztien garapen jasangarria da, bai? Orduan, zenbat eta hizkuntza gehiago munduan, orduan eta hobeto. Ezin dugu hitz egin hizkuntza ekologiaren begiradatik garapen jasangarriaz, hizkuntzak desagertzen ari bat dira munduan. Ez da, kontrajarria da, ez da. Garapen jasangarriaren definizioan aipatzen dira 3 arlo nagusi horiek, ekonomiaren garapena, garapen soziala, justizia, sortzen den aberastasunaren banaketa hori nola ematen den, justizia, kultura, sozialaren barruan dago kulturala, eta kulturalen bihotzean dago hizkuntza, beraz, ingurumenarekiko babesa, ekologia, gizarte edo kultura, hizkuntza garapena eta ekonomiaren garapena. Eta beraz, 3 bat egiten duten espiralaren eremua izango da garapen jasangarria. Interesgarria da ikustaz, herri bakoitzak definitzen du nola garatu nahi duen neurri batean, ezta? Eta noraino, eta nola, eta zein dira gure ezaugarriak muga batzuen barruan. Euskal Herrian bizigeran bezala, biziko balira munduko biztanleak 3 planeta behar ditugu, aztarna ekologikoak, ekologiari ingurumenari begira, gainezkagoaz, ezta? Baina, ze proposatzen du hizkuntza ekologiak? Garapen jasangarria izango dela bakarrik
tokiko hizkuntzak eta gurean definitzerakoan euskararen garapena biziberritzea bermatzen duen garapen eredua. Ari bagera esaten turismo ereduak, lurralde antolamendu ereduak, hirigintza ereduak, demografia politikak eragiten dutela hizkuntza garapenean, hizkuntzaren garapena izango da adierazle bat esateko ondo ari gera garatzen edo ez gera garatzen ari. Interesgarria da ekologiaren begirada ere plano oso antzekoak lantzen dituelako, ez da, norbanakoa, espeziea eta habitata, testuingurua. Ekologiak asko nabarmentzen du testuinguruaren zaintza. Espeziak bere lurraldearekin, bere habitatarekin duen harremana. Eta interesgarria da, euskararen kasuan, paradigma berri baten gaude, ez da, esaten da, ezagutzatik erabileraren pausoan jarri behar dugula indarra, ez da, eta erabileran izugarri eragiten du testuinguruak. Giroak, giro euskaldunetan euskara gehiago egiten da. Direnak aktivista militante engantxatuak, leku guztietan egingo dute euskeraz, baina bestela, nun egiten da euskara gehiago, euskal giroa dagoen tokietan. Orduan, giroak ere, ez daude horrela daude sortu dira. Ikusi arnazguneak izan daitezke giro euskalduneko guneak, eta hor erabileran ere gora berazko joerak ematen ari dira. Beraz, giroak sortzea, eta fluxuak sortzea, eta arnazgunen korredoreak sortzea, eta gune giro ariguneak, ari degera hitz egiten noain euskaraldian, ez? Ze garrantzia duen ingurunea zaintzea, zaindu nahi badezu hiztunak eta komunitateak indartsu egotea. Eta beraz, turistari erakutsi nahi diogunean, giro euskaldun hori izan behar da, aipatu dan bezala, bertako sorkuntza, kultura, bizia, komunitate indartsua izango da eusteko gai. Bestela izango da asimilatua eta igual folklore edo produktu arimagabekoetan bilakatu daiteke, bai. Hizkuntza ekologiaren ezaugarri batzuk azkar esan da, aniztasuna aberastasun bezala ulertzen da, bioaniztasuna aberastasuna den moduan hizkuntza aniztasuna ere bai, eta ez hori bakarrik, mundu ikuskera propio bat ematen badigu mundu aldakor eta loturaz betetako honetan, baita ematen digu bizirauteko gaitasuna. Zenbat eta hizkuntza gehiago munduan, orduan eta bizirauteko gaitasun gehiago. Mundua ulertzeko, sortzeko aukera gehiago. Hizkuntzen desagertzea ez da naturala. Kontuz, ekologia natura izango ez da darwinismoa. Hizkuntza guztiak desagertzen dira faktore amankomun batzuen gandik, eta botere harremanak daukate oinarrian jatorrian. Inork ez du erabakitzen bere hizkuntza ez transmititzea, voluntarioki. Horratzean, beste hainbat gauza gertatu dira, bai? Beraz, ez da prozesu natural bat, pobretze hau, eta arrisku faktoren artean zerrendatu daitezke, baino bat konturatzen ari gara mundu konplexu honetan lurraldean nola kudeatzen dugun turismo eredua zein den garrantzitsua dela. Hizkuntza ekologiak tokikoaren balio unibertsala aipatzen du, hori ere esan da, tokikoa, berezitasuna, berezkotasuna zaintzearen eta erakustearen behar hori. Begirada ekosistemikoa baita ere, ekosistemikoa eskola bat aurren mundura jetxita, nun egin behar dezu interbentzioa, ikastetxean egin beharko da, gurasoekin egin beharko da, eta aurrak nun gehiago daude, aisialdi eremua zein da, kirolean eta eskolaz kanpokoetan, orduan, interbentzioa ere ekosistemikoa izan behar da. Ezin dugu bakarrik fokoa jarri eskolan, esango da hori da nerea, hori da gurasoena, ez motivazioa zuk landu behar dezu, ez nik ezagutza, ez nik ez. Da ekosistemikoa edozein ekintzetan, bai? Eta turismoa eta hizkuntzaren lotura aztertzen ari bagera da, begira da ekosistemiko bat ere badugulako. Lurraldeari begira, eskala oso interesgarria eskualdea da, adibidez, ez, ekologian. Eta beraz, pixkat hori, ez, 5-6 puntu horiek dira, begira da zein dan ekologiatik zientifikoa dela, datuetan oinarrituak, bai soziolinguistikan, baina baita ingurumenezko hainbat kudeak eta teknika ekarri aldituela, eta azkenian ez dela ikertzeagatik, baizik eraldatzeko, oreka bilatzeko. Mapa hau, da interesgarria, goran da basoen munduko aniztasuna,
eta beran hizkuntza aniztasuna, eta badirudi bat egiten dutela zenbat eta aniztasun gehiago, baso aniztasun gehiago egon, kolore ilunenetan hizkuntza aniztasun gehiago ere badagoela. Horrez nahi sartuko, horren interpretazioak egitea, arriskutsua dira, eta ez daukagu ere hipotesi bakar bat, ezta? Baina bai izan daiteke mezu bat, gure ekoturismoa egiten degunean ere, hizkuntza zainduaz, natura zainduko degula eta alderantziz. Lotura bat ere egon daitekela bat zainduaz bestea lotzean. Eta hizkuntzari lotzen zaion herri bat, naturarekin harremana istua daukan herri bat resilienteagoa da bestela, baino goazen ikustea zer ari diran gertatzen orain adibidez Bolivian edo beste hainbat tokitan, bai? Beraz, mezua zein izan daitekeen, argi aniztasuna eskuineko animaliena oso gertukoa zaigun bezala, bestea ere aniztasun horren eta gaina elkarlotuta, bat babestuaz bestea ere babestu daiteke. Liluratu gera hizkuntzetik, ikusi egu ekologiatik zer ekartzen degun, nola enfokatzen degun, nola dan aberastasuna, baina hemen ere klima larrialdia hitz egiten den bezala, eta krisi finantzieroaz, eta krisi sozialaz, eta hainbat krisien mugimenduan gauden bezala, baita ere gaude hizkuntza larrialdi batean, eta hau horrela da, gustatuko zaigu edo ez, baina galera prozesu bat handia ematen ari da, ez? UNESCOk neurtzen du, hizkuntzen galera mailaren arabera sailkatuta daude hizkuntzak, semaforoak bezala gorriak eta ez hain oker, eta galera ritmoa handia da, ez da, 15 egunetik hizkuntza bat esaten da, idazkera, batua estandarizazioa hizkuntza gutxik daukatea, gehienak ez dira idazten, interneten hizkuntza gutxi gaude, kasu honetan euskera nola dagoen, ez? Ez dago hain geizki idazkera interneten mundu horretako datuetan, eta bai era hizkuntza gutxiagotu bat, eta bai da hizkuntza bat oso poblazio jakin batek eta lurralde jakin batean konzentratuta dagoena. Paradoxa bat da, ze ari gera esaten munduan, 7.000 hizkuntzetatik erdiak mende hontan desagertzeko aurreikuspena dagoela, beraz, pobretzen ari gera, baina bestalde, euskararen lurraldean, Euskal Herrian gero eta hizkuntza gehiago hitz egiten dira, eta gainera ez daude denak maila berean edo posizio berean, ez da? Orduan hori interesgarria da, zegu ari gera ikusten, kasu honetan euskeran nola era egiten duen turismoak edo garapen proiektu batek edo bestek, ez da? Orduan, konplexua da. Eta konplexutasun hontan zein da ekologiaren begirada, nola kudeatzen da aniztasun hau? Gu ari gera esaten hizkuntza aniztasuna aberastasuna dela. Anistasunari buruz asko hitz egiten da gure herrian ere, ezta? Baina hizkuntzei begira argi ekologiatik erantzuna sinplea da. Munduko hizkuntza anistasunari egin diezaiokegun ekarpen handiena, euskera biziberritzea eta garatzea da. Euskera hemen jokatzen da partida nahi bada, eta hemen mengo hizkuntza garatzen bada, edo Okzitaniera garatzen bada, hori ekartzen dio mundura, eta hori eskaintzen dio baita ere turistari, eta geure buruari, hasteko. Baina, ekologian aldetik zer egin behar da konplexutasun honetan, euskararen aldeko neurriak sustatu, ekintzailea bai da, oreka bilaketa konstante horretan, eta beste hizkuntzekiko ere, interes harremanak hizkuntzai balio eman duten balioagatik, ez da. Hemen pixka bat da begiratzea, ingurumen zuzenbidetik natura eta kutsaduraren kontra hartzen diren arauak eta neurriak, noraino izan daitezke inspiratzaileak erabilgarriak hizkuntzen babeserako, ariketa hori proposatzen da, ez da. Eta, oso modu sinplean azalduta, badira kontrol teknikak, arauak, derrigortasuna dutenak, badira planifikazioa da teknika ezagunena, udaletan, adibidez, zenbat plan ikusten dituzte, zenbat plan dauden hor, udal batian, hemen zaudete udaletako teknikari hainbat, ez? Badago tokiko agenda, lurralde antolamendua, hirigintza plana, mugikortasun plana,
badago hondakinen plana, eta egongo da euskera plana, eta zer gertatzen da plan horien artean, nola uztartzen dira, nola lotzen dira, zein da planen plana edo zerk du lehentasuna noiz. Orduan, bueno, ari gera ikusten, kasu honetan, turismo planetan ere hizkuntzak zein toki eduki behar duen, bai? Eta hirugarrena, sustapen teknikak, aukerazkoak, goxokiak, animo, benga, erakargarri egin, bideoiek, sariak, rekonozimentua, eta hor gauza batzuk egin ditugu, baina beste batzutan, berdez daudenak da, oraindikan hizkuntza gaietara ekarri ez direnak, ez? Eta, pixkat ikusteko, ingurumen ebaluaketa, proiektuetan egiten den bezala, orain hizkuntzaren ebaluaketa ari gera egiten. Eta hori da, ekologiatik hartu den ideia bat. Interesgarria da, ze azkenean, hizkuntza ekologiak nahi duena da ondo bizitzeko bide bat proposatzea, ezta? Eta nazio batuetan, ezarri dira mundua hobetzeko 2030 urterako 17 helburu. 17 helburu mundu hobea izateko, ondo bizitzeko mundu mailan, ezta? Eta hor badaude pobrezia desagertzea, osasuna eta ongizatea, kalitatezko hezkuntza, genero berdintasuna, klima babesteko ekintzak, hor daude. Eta agenda hauek orain ari dira tokiko mailan, udaletxeetan ere ezartzen. Nola dira 17 helburu hauek nola ekartzen ditugun gure udaletara, ezta? Eta hemen ikusten diran helburu hauetan, lehenengo galdera da, hizkuntza aintzat hartu da, balioa du, badago hor sartuta berariaz, esplizitoki ez dago, ezta? Orduan hor, UNESCO etxeak eta EHU Unibertsitatetik proposatu da, 17 helburu ez gain, 18garrena izan daitekela kultura eta hizkuntza aniztasuna babestea. Zergatik, berariaz duelako balioa, baina baita ere gainerako helburuak lortzeko bitartekari osona delako. Genero berdintasunaren aldeko borrokan, hizkuntza ekologia eta hizkuntzaren babesa egiten bada, igual emaitzak hobeak dira. Hori ezakite ezagutu zen, adibidez orain Durangon egondan eztabaida handia, feminismoa eta hizkuntzaren kudeaketa nola izan da, eta noraino egin behar diren batu indarrak, ez? Beraz, ez dago, baina hemendik proposatu da, ez da kasualidadea, bai? Orduan, hau da ere, zer dan? Hau esaten izuen, tokiko agendan jaurlaritzatik egin da eredu bat, tokiko mailan nola aplikatu daitezkeen garapen helburu hauek nola lortu, eta hizkuntzarekiko, euskerarekiko aztertu dut pixka bat, zenbat aldiz ateatzen den hitza, ze helbururekin lotzen den hizkuntza, eta ez da hain positiboa, baina ez gera hemen lusatuko, baina badago pixka bat sartuta dago euskera eta tokiko garapena, baina lotzen da batez ere hezkuntza, kalitatezko hezkuntzarekin, baina horrez gain, beste hainbetetan ere hizkuntzaren lotura, ez? Ez. Hor ikusten da helburuena, bai? Beraz, paradigma honetan, krisi linguistiko bat, edo hizkuntza larrialdia, eta beste euskaldunen, euskal georen mapa, ezta? Hor daude, euskeraz, arnasguneak edo euskera maila altua duten udalerriak, ezta? Eta, mapak ere, geografiak ere erakusten digu zerbait, hausnarketa altuan eginda, ez? Oso turistikoa den guneetan gutxiago edo gehiago edo kezka gehiago edo gutxiago ez detuzte olako ondoriorik atera daitezkenik, ez? Baina, hor da pixka bat egoera eta aipatzen dut arnasguneena lotura lurraldearekin eta hizkuntzarekin batez ere arnasguneetan identifikatu delako, baina ez da arnasguneen arazoa, hor daukagu Donostiako arazoa adibidez ez. Beraz, zein da hemen mezua, pixka bat duela gutxi egindako elkarrizketa bateko titularra, ez? Atea ziaten titularra, eta esan, hizkuntza politika turismo sailetik ere egiten da, bai? Eta beste arlo horietan ere egiten da. Garapen eredua euskararen lurraldean, hainbat hauek guztiak elkarre eraginean daude maila batean edo bestean.
oso zaila da, zezuek igual esango zuen ni udal teknikaria naiz, oain abertzeiten degun, nola kudeatzen da, hau? Ez da erresa, baina eskatzen du egiteko molde berriak. Ezin da sailak blindatuak egon, mundu aldakorra da, elkar eraginak izugarriak, ekipo interdisciplinarrak behar dira, eta egiteko modu eta hausnarketarako bide berriak. Esandakoa, turismo jasangarria hizkuntza eta kultura garapenik gabe ez da posible. Hizkuntza garapena turismo jasangarririk gabe, zaila ere. Eta, bueno, lehen galdera batean, jaindet zerbait. Bueno, igual, norbaite laguntze bai. Bueno, hemen jaso dut bukaera aldea, saiatu naiz pixkat proposamen batzuk ekartzen. Azkenian, euskara turismo orako aktibo bat dela ez dago zalantzarik foro honetan, baina oraindik lanketa bat egin behar da, euskarak plus bat da, baina turismoak euskarari mesede egiteko, munduko hizkuntzei mesede egiteko, hizkuntza gutxiagotuai mesede egiteko, ze ezaugarrik beharko lituzke. Batzuk atera zaizkit, hor 10 izendatu ditut, dekaloga 10 dalako, baina izan daitezke gehiago gutxigo, eta ez orden jakin batean. Baina ideia batzu pixka saiatzen jeisten, ez? Adibide batzuetara igual jeisten, ez da? Lehenengo iruditzen zait interesgarria tokiko hizkuntza esplizitatu beharra. Egon naiz pixkat besteetan baino adiago, pixkat gure turismo katalogoetan zer nabarmentzen den, ez? Azkena izan da, hitzako gehigarri bat zen, Lea Artibai bailadari buruz, eta zer azpimarratzen zen, zein ziren mezuak, ez da? Eta hor, mezuen artean, nabarmentzen zen natura hitza izugarri, natur ondarea, asko azpimarratzen zen kultura ondarea, eta ondare materiala nahi bada. Hizkuntzari buruzkoak ez zegoen aipamenik. Ondare inmateriala, hizkuntza, Lea Artibaien ze hizkuntzaz mugitzen da, hori dena nola ari da gertatzen. Hizkuntzari ez zaio esplizitoki erreferentziarik egiten. Egon naiz orain hemen dauden bizi-bizikiko lagunekin, ez? Eta hauek datoz turismo mundutik. Natura, turismoa eta iraunkortasuna, jasangarritasuna aztertzen dute, ez? Eta jardunaldi batzuk egin ziren otsailean gai honi buruz. Eta interesgarria da, beraiei ere gaur galdetu diet, ez? Adibidez, turista arduratsuaren gidan, edo turismo kalitate estandarretan. Hosteleko izar bat izan behar da gorena, ez da? Izan behar da kalitate maila, zerbitzu maila honena. Ez aizu gertatu inoiz, ni bostekoan ez naiz egon, baina egon naiz hiru izarreko hotel oso polit batean. Ta joan naiz, Bilbon eta euskeraz egin dute registroa eta ez didate erantzun ahal izan, ez? Hori kalitate estandarretan, izarret munduan nola da posible? Irutze zaigu barneratua daukagu hor erderaz egin behar duegula, nola da posible? Turismo estandarretan, ziurtagirietan, gidetan, hizkuntza berariaz gure berezkoa dena, berezitasuna dena, bereizten gaituena beste lurralde batzuetatik ez aipatzea. Orduan, zein da proposamena hemen? Gure gidetan, turismo gidetan, ezin da hain heteroa izan kultura, hain zabalki, hizkuntzari egin behar zaio, esplizitoki erreferentzia. Euskeraz bizi, badaude, igual ez, herri euskaldun batean sartzen ari zera. Edo hizkuntza hau da, baina zergaitik ez, esplizitatu. Hori izango da nire ustez, turismo kontzeptu jasangarriaren baitan, hizkuntza esplizito lantzea. Turismoare mugak ezarri. Hau oso gogorra egingo da, ez da, eta gainera zera turistei ez etortzeko esaten, igual ez, baina daude turismo ereduk eta ereduak. Ferri bat joaten danean, herri txiki batera, 5.000 ferri batetik jaisten diranean, eta bertara 2 orduko bisita bat iten dutenean, eta doazenean eta badazonean,
nun egiten dute konsumoa, zer ulertu dute tokiari buruz, lurralde hori nola hasten da funtzionatzen, ferri hori noiz datorren eta noiz ez datorren. Orduan, daude turismo ereduk eta ekologian badago kontzeptu bat atalasa ekologikoa. Mugak daude. Orduan, jakin behar dugu noraino dan posible, naturguneetan oso argi da, ezin dira hainbat pertsonetik gora sartu. Inpaktua oso handia da. Orduan, nola egiten da, ez dut esaten mugatu, zer ari da gertatzen Venezian, zer ari gertatzen Roma, ez da gure kasua bakarrik, ez? Orduan da, kuantitatiboa eta kualitatiboa ere. Ez, baina, hitz egin beharko dugu, bertakoen bizi estiloa eraldatzen hasten badira, turista etorri danean, tokiko kultura ezagutzea, tokikoekin harremantzea eta tokikoak usten diote egiten zutena turismo asko dagoelako modu horretakoa bada, hor alarma gorriak piztu behar dira. Bat gertatzen ari da toki batzuetan. Orduan, neurri hartzeak, mugak ekologian, barrenatu ditugu gizarte harremanetan patata beroak dira, baina egon badaude gaitasuna, harrera gaitasuna bat izan daiteke. Tokiko hizkuntzaren balio erantsia azpimarratu. Hor asko esan daiteke zer mezu ematen diogu turistei, ez? Hizkuntzari buruz, euskera dela, aipatu da bideoetan hizkuntza zaharrena, pre-indo-europeoa, altxor bat dela, mezu horiek positiboki, batzuk oso linguistikoak direnak, oso interesgarriak zaizkie turistei, baina balaude beste hainbat gauza azpimarratu daitezkena, baina behintzat zentralia balioa eman, eta euskera guk ekologiatik esaten dugu dela tokiko hizkuntza, berezko hizkuntza, garaiko hizkuntza, ez dela museotako hizkuntza eta ekologikoa, beraz mundua hobetzeko hizkuntza, ez? Eta mezu hori gutxitan ikusten da igual azpimarratua hizkuntzari dagokinan turismo eskaintzan. Turistari aukera eman, batzutan ez dira, ez datoz eta ez dakite nora etorri diren ere, ez? Batzutan hemen beste hizkuntza bat dagoela, hemen, kontaktu hori egiteko aukera, jaso duten euskarrietan ez daipatu, igual ez zaie interesatzen, dago turismo kulturala eta ez hain kulturala, baina kontaktu egiteko aukera eman, beraiek izango dira gure adiktoak, euskararen adiktoak, ez, orduan, aukera eman. Eragina neurtu eta orekatu, hori da eragin linguistikoen ebaluaketaren adibidea, ez da, neurtu turismo plan honek zeinentzako dan ona, zein ematen dizkion irabaziak eta aurrera bideak, eta izan daiteke denentzako, edo izan daiteke industria sektore batentzako bakarrik, edo gutxi batzuentzako, orduan neurtu zein dan inpaktoa, zein dan positiboa ere, eta positiboa bilatzen danean horri indartu, ez? Seigarrena, euskal giroa sorkuntza indartu. Nahi badugu, eta esaten ari gera euskerari zentralidadea eman bat zaiola turismo eskaintzan, eta aipatu da ideia hau ere bai, euskal giroa, euskal sorkuntza, tokiko bizitasuna, komunitatea indartxo egon behar da. Orduan, hori egiten ari zeranean, ari zera turistari ere zure herria den bezala erakusten eta sortzen. Bestela, ari zera turistaren programazio bat egiten, eta ez dakite hemen dauden, edo Perigoren dauden, edo Madriden dauden, edo, ez? Beraz, bertakoa indartu nahi dagut giro hori, euskal giro hori, indartu behar da. Turistarentzako erakargarri ere izango da guretzat bada. Hizkuntza harreman askotarikoak sustatu, ezaizue gertatzen bidaiatzen desunean turista zaretenean hiriak gero eta berdinkeria handiago edala, homogeneagoa dela, hirietan, hiri nagusiak denda berdinak direla, jateko, frankiziak direla, fenomeno bat da, ez da? Orduan, turismoak hizkuntzak ekartzen ditu, baina turismo eredu batek eta bizi eredu batek homogeneizazio berdinkeria dakar. Orduan berriro ere autentikoa, berezkotasuna, berariazkoa dena indartzearena.
neri asko interesatzen zait Oksitanieraren historia, ez da? Orduan, saiatuko naiz zurekin hortaz hitz egiten, eta hortaz hitz egiten ari gera mundua ere ulertzen eta indarrak batzen, bai? Orduan, harreman horiek eraiki, mundu mailan ere badago hizkuntza kooperazioa egiten direnak eta harremanak. Turisten hizkuntzei begirunea eta euskara eredu dela erakutsi. Hau, irutze zait, azpimarratu behar den ideia bat dela, ez da. Euskara eredu dela zergaitik, ez arrokeria zitzegine, baina bai arrotasunez. Euskararen biziberritze prozesua berrikuntza sozialaren adibide izugarria da. Osea, herri honetan euskalgintzak egin duen indarra eta bilakaera munduko hizkuntza gutxiagotu askorentzat eredugarria da, esperantza da. Zu kontatzen badiozu turista bati zer dan euskaraldia? Badakizu zer dan euskaraldia? Zer dan? Euskaraldia izan da, ia zer irutze zaizun. Euskaraldia da esperimento bat. Euskerak dauzka 800.000 hiztun, 800.000 pertsonak hitz egiten dugu euskeraz, eta datuak buruz hainez, baina 200.000 pertsonak, euskaldun diren 200.000 pertsonak, 11 egunez, eraman dugu jantzita txapa bat, bi txapa bat belarri batekin, eta beste txapa bat aho batekin. Ahoak esan nahi du euskeraz egingo dut, nik euskeraz. Belarriak esan nahi du, egin neri euskeraz, nik albadet euskeraz, bestela oksitanieraz. Bai? Badaude, oksitanioa eta euskera dakitenak ziur naiz. Bai? Eta 11 egunez, jendea junda txapakin, eta neurtu da horrek ze eragina duen, ia erabileran denboran handitzen dan. Da adibide txiki bat, baina da adibide bat flipantea, igual gure begiradatik kanpo, ez? Edo korrika. Zer da korrika? Zer da korrika? Euskararen lurralde osoan jendia gelditu gauta egun korrika, aldarrikapenan, oso jende desberdina, oso argi eta urteetan zehar, eta gainera batura izan dena. Olako gauzak pasada badia, eta nik ustet hori ere, dala gure, guk sinesten badu hori da erakustsi behar dugun. Zerbait, hizkuntza paisaia noski, baina batez ere komunitate, euskalgintzako komunitate indartsu hori erakutsi behar dugu. Eta hori batzutan etxe barruan baino kanpoan baloratzen da. Orduan, euskara eredu dela erakutsi, eta azkenean turismo kontsumo arduratsua egin. Karo, dana gera turistak hemen, uste dut datuak, hauek ere hola ez, baina datuak diote 7 milioi biztanlegea eta turistak ezakit 1.800.000 edo izango dira. Gu bizigean lurraldeetan turismo asko egiten dugu, baina herri guztietako biztanlek ez dute turismoa egiten, ez? Baina datuak hauek izan da gu nolako turistak gera, autoebaluatu gaitezen, ez? Eta gu joaten garenean perigodera, badakigu zenbat hizkuntza hitz egiten diren, badakigu aukeratzen menua oksitanoz dagoen tokia, badakigu galdetzen, bilatzen zein dan bertako kultura, bilatzen dugu hori, hartzen dugu turismo jasangarriaren irizpideak, zigiluak dauzkaten guneak. Gaurko saioa ere jasangarria izan da, jainaiz mailari begira eta denbora bukatzen ari zaitez. Ekologikoa eta jateko moduak, ongi, hori guztia bilatzen dugu turistak garenean, gure eragina izugarria da. Orduan, azkena bukatuko dut anekdota batekin, egon naiz duela gutxi Erroman lagun kuadrilla batekin, Erroma oso gutxitan iten dut hau, baina tokatu da, Trastevere auzoan egon gehan, Goaldezarra da, han bertako erromatarrak desesperatuak zeuden, nola bertan bizitzea zaila bihurtzen ari zen, nola identitate galtzen ari zen, eta bar. Eta bertan nola ez, Trasteveren, taberna beresi batean, bi euskaldun topatu nituen, Arnasgunetako 2 gazte, 21 urteko 2 psikologiako ikasle Erasmus egiten ari ziren Erroman, ez?
Eta hasi ginen, eta hizkuntzari buruz gora eta zu, eta hola, bero-bero, eta batean esan nien, eta zuek hemen Italian, Roman, italieraz ikasten nahi zeate? Zemuz italierarekin, eta inglesez ditugu klaseak, bai, eta gainera espainola ulertzen dute asko, eta baina, oaintxe saldegu esan hizkuntza tokikoa, bertakoa, ze garrantzitsua da gure identida, bai, eske ni euskalduna naiz, ja, bai, hori argi gelditu zait, baina 6 hilabete, ja, ez da turista, osea, 6 hilabetez biziko zea Roman, eta, orduan, interesgarria da batzutan, guk nola gure diskursoa gurekiko eskatzen ditugun, eta gero goaz kanpora, eta ze hiztegitxo horiek, jarrerak bilatu, horixe esan bezua, nik uste sarrik esatzarrean handiak esaten du euskera dela territorio libre bakarra, ezta? Eta hala izan da ere, euskararen lurraldea zaindu behar dugu eta turismo eredua eta garapen ereduak euskararen duten eragina positiboa izan dadila. Mila esker.